Aurretxun, arratoien kontrako borrokan segitzen dute. Iparragirre kalean hilabeteak daramatzate animalia hauekin akabatu nahian egunotan beste trampa bat jarri dute udalangilek. Sare metaliko bat estoldetatik atera ez daitezen. Iparragirre kaleko 21. zenbakian agertu ziren arratoiak lehen aldiz. Eta ondoren barren kaleko 3-5 zenbakietan, baina zein da arratoiak agertzearen arrazoia? Desente daude, nik ikusten danez behintzat desente daude orduan. Handiak dira, bai. Nik behin ikusi nun hor bidegorrin, eta kristona. Kalen gauen ibiltemazea ikusten dira, hor udaletxe aurren da, nik ikusi txente, kotxea aparkatzen da aiziala, ikusten dira, errekati erten da, kaleare ibiliten dira, zeatan, zakarrontzitan da, zehozea harrapatzen den. Ria nahiko luzea da, eta nik uste hori, erreka guztitik etortzen diela. Jendeak hor ogia eta janaria atai botatzen diote, nik usten dut, eta hor arratoia desde logo hor asko ikusten dira. Etxetik errek ikusten dut, eta hortxe egoten die, atekin burrukan, jendek igual janaria botatzen die, atei eta arratoia jaten dute. Hor, erreka ondon daude garaje desente eta bidegorretik ibiltzen badia garaje eta ere sartuko, hori seguro. Botatzen die, veneno, botatzen die janak, baino eukutue zulo gehin da, ez zat iruditzen hola tapau batio, eukutue aldeatetio besteti erterak eta ez zat iruditzen hola tapauta utzeik horik agautzeik. Bai, nik ikusi ditut hor botatzen eta ni eskorrotxe bizina eta botatzen ikusi ditut, baino ez dakit. Kaleko zaborrak eta urolai baiak arazoa areagotzen dute, baina badirudi hainbat teknikekin frogatu ondoren, arratoiekin akabatzeko metodoa topatu dutela. Imanol, zure enpresa arduratu da Aurretxuko arratoiak akatzeaz, nola izan da guztia fase desberdinak bizi ditu honek? Lehen fase batean, egin genuna da, pozoia errepikatu, denborak gehiagotan jarri, eta, gauza da, komunikazioa handia zaula, zulaikin, beste puntu batzukin, eta orduan esan bukatzen problema. Eta erabaki jartu genuna zen, mailazo batekin eta hormigoi pixka batekin nua estali, eta behintzat orain ja ezin dute kanporatea. Eta zergatik ateratzen dira arratoiak, ez da Aurretxukoa kasu bakarra, beste hainbat ere arratoien berri izan dugu. Batez ere jatera. Normalen, basuretan jaten dute. Eta Imanol, nolabaiteko prebentzio neurriak hartu daitezke hau ekiditzeko? Basurak, adibidez, ahalik eta denbora gutxien eduki kalean, gero arratoiak ez eukitzia aukerarik ontzioitara sartzen, baita katuai edo txakurrai edo uxoai ematen jatena ere, mugatu oso leku konkretutara. Mugituta dagoen lur honen azpian porlana eta metalezko sare bat jarri dute arratoiak uxatzeko asmoz, eta espero dezagun teknika honek arrakasta izatea. Urretxutik Naiara Gago, Euskal Herria zuzenean.